Gaur 21, mende berriak dakarkigun etorkizuna irudikatzeko lurraldea. Gaur 21, Eusko Ikaskuntzak eta Euskadi Irratiak elkarlanean ekoiztutako saioa. Ongi etorri, landa eremu ezarituko gara gaurko saioan, izan ere krisi ekonomikoak eraldaketa ugari ekarri ditu, eta horietako bat, landa eremuen indar galera, espektatiba ekonomikoek hiriburuetan kapital ekonomiko eta soziala pilatzea ekarri dute. Alegia, herri txikiak usteko prozesuan ari dira. Baina ez dute gertatzen ari denari begira geratzeko batere asmorik eta neurriak hartzen ari dira. Eraldatzen baita. Baztanen kasua ezagutuko dugu gaur, izan ere etxe bizitza hutsak bizi berritzeko aukerak ikusi eta bide horretan ari da lanean. Gaur 21, gogoetaren lurraldea. Landa inguruneak bizi berritzeko erronka sozioproduktibo eta demografiko handia dute. Lana egotekotan hirietan dago eta bertara jotzen dute biztanleek hirietara eta inguruko herrietara. Bitartean herri txikiak hustu eta zahartzen ari dira, baldin eta neurriak hartzen ez badira behintzat. Erronka honen azterketa egin du gaindegiak, Euskal Herriko ekonomia eta gizarte gaietarako behategiak eta beraiekin elkarlanean gizaneko ingenieria Julen Landa dugu gurekin. Ongi etorri, Julen. Kaixo. Zer gertatzen ari da? Herri txikien biztanleen galera zaritu izan gara, baita aipatu izan dugu krisiak herrietarako buelta ekarreko ote zuen ere, baina badirudi estelako egoera bizi dugula orain Euskal Herrian, ezta? Bueno, alaxe erakusten dute datuek, ezta? Uste dute fenomeno konkretu batzuk bizitugula gaur egun Euskal Herrian, batetik metropolizazio fenomeno indartsu bat, baita ere perifikazio prozesu indartsu bat, espektatiba ekonomiko hoien esperoan, biztanleria, bai kapital soziala, bai kapital ekonomikoa, konzentratu egiten da hiri handietan, ez? Eta horren kontrapartea da, udalerri txikiak, herri txikiak, usten ari direla, ez? Eta nortzu dira herrietan geratzen ari direnak? Bueno, esan behar dugu, 60 eta 70 hamarkadako biztanleria hazkundeak eta ondorengo jaiotza tasa txikiek halako egitura konkretu bat eman zutela gure herriei, eta gaur egun, esan ezagun udalerri txikiak uzten duen biztanleria hori, nagusiki jende gaztea dela, ez? Eta ondorioz udalerri txiki horietan, zartze prozesu hori nabaria da, ez? Nabaria da eta etorkizunean haren nabariagoa izango da, ez? Beraz, helduak batez ere, eta emakumeak? Bai, eta, esan behar duguna da, gaindegiak egin izan ditula landaremuko hainbat azterketa, eta datu kuriosoak ikusi izan ditugula bertan, bai. Ikusitan dugu ere badagoela emakumeen halako ies bat udalerritatik, udalerri txikitatik, nagusiki, beraien espektatiba laboralak edo ekonomikoak edo bizi proiektuarenak, ezin direlako bertan gauzatu, ez? Orduan, bat, udalerri txikian gelditu, eta esan ezagun, biztanleria ez da aktibo izan, edo, bestela, lan espektatiba edo hoien bila, beste udalerritara juteaz. Eta zer dute herri txiki hauek eskaintzeko? Gelditzen diren hoiei eskaintzeko? Bueno, nik uste dut asko eskaini dezaketela, ez? Eta uste dut erronka hori dela planteatzea, nola lortu, masa kritiko bat herrian errotu daitekena, herriari bizigarritasun hori eman alizateko, ez? Funtzioan, pertsonen bizi proiektu hori nola gauzatu daitekeen zehatzeko, ez? Eta, hortarako planteatu beharko ditugula batetik, ze aktibidade ekonomiko sustatu daitezken endogenoak direnak, ez? Udalerri horietan, zerbitzuen eskuragarritasuna nolakoa izan baduen, eta bestetik ere etxebizitza politikak edo bertan gelditu nahi duten pertsonei, etxebizitza horiek eskuragarri nola egin. Hor berehala mahai gaineratuko dugun gogoeta, eta hori bai, Julen, zuek datuak badituzue, eta badakigu non izan dugun biztanle igoera, eta non jaitsiera edo, Bai, azterlantxo batzuk egin ditugu, zentzu horretan, eta, nagusiki lehen aipatzen genuena, ez? Ikusten dugu hirigune handietan eta inguruko eskualetan, biztanleriak gora egin duela, ez? Tala nola Iruñerrian, Donostialdean, Bilboko kanpoaldean ere, ez? Mungian eta bar, inkluso Lapurtiko kostaldean ere, fenomen hori bizi da, eta aldiz, landaremuko eskualde askotan, kontrakoa, ez? Ronkarin esaterako, Araban ere, Ñanan, kanpezun biztanleriak ere
beraka egin du, eta, bueno, horrek aipatzen genuen fenomenoak arri digu, ez? Geratzen den biztanleria, adineko biztanleria dela, ez? 75 urtetik gorakoa, gainera etorkizunean ere, tasa hori handitzen juteko prospektiba edo duena. Gaur herri txiki ezarituko gara, baina gai honi helduta hiriek ere izango dute gogoetarako edo behar lukete, ezta? Kontuan izan datu hau, ze jende etortzen da espektatiba batzuekin, eta nola etortzen den eta non gelditu ere sortuko da beste realitate bat. Bai, noski, eta gainera desorekak lurralde mailakoak zein hiri mailakoak dira, ez? Eta hiriek ere bizi dute alako fenomeno bat, prekarizazioa konzentratzen dutena, prekarizazio horrek ere feminizazio kutsu handia dauka, eta bueno, hori ere aztertzeko gaia da. Oraingoan gaur behintzat Baztani buruz hitz egingo dugu, izan ere Baztanen jabetu ziren aldaketa horretaz, eta politika publikoen bidez aurre egitea erabaki zuten, prozesu horretan ari dira, gogoeta horretan, eta horri buruz hitz egiteko dugu gurekin Baztango alkate Joseba Otondo. Ongi etorri, Joseba. Esker mila. Gogoeta horretan, Julenek mai gainean jarri dituen datu horiek, ez dira oso kudeatzen oso errazak behintzat, ez da zertan ari zarete zuek? Nik uste lehendabiziko gauza den gure agenda egitea. Hau da, maiz, politika publikoetan eta erdigunean ez diren tokietan, inertziaz, nagusi diren politika publikoen traslazio bat egiten da beraien errealitatetarat. Eta nik uste egiten ari garen ariketa, eta gaurkoa behar bada horren erakusgarria da, gure beharretatik, gure ingurunetik abiatuta, non gauden ongi ulertu, eta horren arabera gero esku hartzen saiatu. Aiztion espektatibak eta aipatu dira, jendea nola hurbiltzen den hirietarat espektatiba horiei buruz, gaurko unean ikuste gure imaginarioa orokorrean modernitate kapitalistak kolonizatu dela, ez? Eta horren barnean hiriak toki garrantzitsua du, kontsumo azkorraren iruditegi horrek eta errealizazio pertsonalaren irudi jakin batek, ez? Eta horren arrimuan ere bai, politika jakin batzuk, molde jakin batzuk, agenda jakin batzuk ere nagusitu dira. Orduan ikuste lehendabiziko eginkizunetako bat den gure agendak eraikitzea. Agendak eraiki, gogoeta prozesu batekin, ez diguzu formula magikorik jarriko mai gainean? Ez, nik uste gure inguruneari buruz konplejurik eta aurreritzirik gabe aitu behar dugun eta begirada propio bat eraikiz. Horrek gutxi, liburu bat irakurtzen itzen, Como la France a tué Seville, eta kasuntan mintzo ziren, Frantzian hiri ertaineak nola ito dituzten, nola hil dituzten, hirigintza politika jakin batzukin, ez? Hirietako aldiretan, merkatalgune handiak ereki dituzten, non nahi, azkeneko 10 aldi luze horietan, eta herriguneak ustraz dituzte guzi horrengatik. Herrigunetan ez da gehiago merkatalgunerik, herrigunetan ez da gehiago bizitzarik, eta endekapen prozesu gogor bat jasaten nahi dire. Eta liburu hortan aipatzen zuen, idazleunek gertatzen dena da ez ditugula gure tokiak ulertzen eta ez ditugula gure tokiak ezagutzen. Eta gehienetan jokatzen dugula bertze toki batzuen araberako diseinuekin eta bertze toki batzuetan saiatu diren gauzen arabera. Eta irakurri nolaik pasarte txipi hori, Bizpahiru lerro ziena, eta hori da, guk guretik eta gure ingurune zehatza azterturik hasi behar dugu gure aldaketa prozesua edo gure esku hartze prozesua. Eta Baztani begiratuta, errealitate horri begiratuta, 1,1% galera izan duzue 2008-2017ko epealdi horretan, eta etxe hutsak ere izan dituzue erdigunean bertan, ez da? Bai, baina nik behar bada begirada zabalduko nuke, eta 20. mendearen azken erenetik, 70. hamarkadaren bukaratik, hazkunde naturala negatiboa da. Eta hori da egiturazko errealitatea. Eta hiretarako bidea ez da hori hasi krisiarekin, ez da hasi azkeneko 15 urteetan. Prozesu luze eta sakon bat da, hamarkada batzuk bederen badituena. Zer gertatzen da? Egiezinen burbuia ematen delaik, animeleko burrunba sortzen da, badirudi dena ongi dagoela, iduri duenez estatu espainolean urtero barne produktu gordina 4% igotzen ari zen, Europan banaz bertze 2% igotzen ari zeralik,
Karo, bitartenenak zorpetza eginen, eta bueno, zera guzi hori ez. Eta karo, horrek sortzen zuen liluraren erdian migrazio saldo positibo bat ezagutzen ari ginen. Migrazio saldo positibo horrek ezkutatzen zigun egiazki bizitzen ari ginen errealitatea. Hau da, gelditu gabe ematen ari zen prozesua zela hazkunde natural negatibo batena. Eta orduan, krisiak sabaia jo, eta migrazio saldoa berriz negatibo bihurtu, eta berez ez da aldatu. Zeren guk segitu dugu, 70. hamarkadatik, hazkunde natural tasa negatibo batekin. Baina ez duzue horretan geratzeko batera asmorik, neurriak hartzeko, errealitate horri begiratu, eta orain bada ere, 30 urte, 40 urte beranduago, bai ikusi nahi duzue zerrekin horren horrean, ezta? Ez dituzue gazte gehiago galdu nahi? Ez, guk herri bizi baten nahi dugu, inguru bizi batean eta Euskal Herri dinamiko eta bizi batean, ez? Eta saiatu beharra dago. Baina nik uste begirada horrek, epeluzeko begirada horrek eta bertzetokiekin konparatzeak ematen digun aukera den ulertzeko gure errealitatea testuinguru zabalagoko baten barnean. Eta hor badire, sakoneko joera sozial, ekonomiko, kultural batzuk. Eta Europa guztian ematen ari da. Lehengo batean, ez dakinan irakurtzen duen, Danimarkan ez. Eta Danimarkan hor badago banana izeneko lurralde ingurune zabal bat, errealdiaren gehiena hartzen duna eta ustutzen ari da. Eta jendea Kopenhagen eta Arusen pilatzen ari da. Eta Frantziar estatuan berdin, landa eremuaren ustuketa bizitzen ari gara. Eta karo, Euskal Herrian ere berdin, zen nor badago, aiztion asmentan aipatu dana ez, espektatiben joko bat, nola, kapitalismoaren azken hamarkadetako pilatze sistemak, akumulazio sistema berria oinarritzen ari den metropolietan, horren arabera, imaginario kolektibo bat eraikitzen ari da espektatibena eta guzi hori, eta Europa guzian, fenomeno beretsuak ematen ari dira ez. Eta orduan, ulerkuntza orokor hortaik, edo joera hoien erdian gaudela jakinta, gurean saiatu beharra dago ez. Nik uste aukerak baditugun, badire landa eremu batzuk aukera edo baldintza zailago batzu dituztenak, gurean berriz, oino egitura sozioekonomiko nahiko diversifikatu bat dugu, nahiko resilientia dena, Baiona hurbil dugu, Bidasua, Irunaldea, Pasaia, Hendaia hoi ere franko hurbil dugu, Iruña ere franko hurbil dugu, Ezkara bazterreko landa ingurune bat, tira, gure aukerak hor ditugu, oino badugu nekazal sektore neko potente bat, erronkari aldean nekazaritza sektore bezala esagertu da. Arat, erronkari sormarka esnea egiteko gure inguruko esnea eramaten dute. Ja hartzain bat edo bi gelituko dira. Sektore ekonomiko guziak kasi kolapsatu dira, toki batzuetan. Gurean, nahiko diversifikatu dugu aldo horta inaiz eta joera batzukera aurrikusi daitezken etorkizunera buruz, kontuan hartu beharrekoak. Zer eskintzen dio Baztanek gazte bati? Ikasketak hastear dituela, edo izaten dira ez da garai batzuk kritikoagoak edo etorkizunari begiratzekoak, zer do eskintzeko Baztanek? Bizimodu ezin hobea. Gaurko egunean aferak ez nuke errain erresi daudenik. Baztan azkenean erran bezala testuinguru jakin batean ematen delakoz, eta jende espektatibak dienak dire. Nik adibidez, Baztango gazten espektatibak, Baxena Ferroko gazten espektatibekin harremantzen ditu dalaik, bi psikologia guztiz desberdin ikusten ditut. Bat lurraldeari lotuagokoa, eta bertzea lurraldeari ez hain lotua. Eta Baztanena zein izango litzateke? Arrain nuke lurraldeari ez hain lotua. Gehiago hiriari buruz pentsatzen duena eta hiriko iruditegiak neurri batean harrapatu duena. Tira, gu ere hirian ibilia gara eta mekatokitan ere bai, eta behar bada itzulia handi bat eginta, gero berriz herrira itzuliko zara ez. Bizitzaren etapak ere izan daitezke. Bizitzaren etapak, horren alde horte, nahiko pragmatiko izan behar dugu ez, baina Baztanen bizitzen segitzeko autua eginta, eskintzen duena da, zure ingurune sozialarekin bizi proiektu asegarri eta betegarri bat egin ahal izatea, lana izan ezkero han edo inguruan, zure soldatarekin materialki bideragarria eta sostengarria izanen den bizi modu horri bide matea eta ingurune zoragarri batean.
aiztion ez da gauzok irratian aipatzeko diren edo ez, baino unat heldu nitzelaik Miramongo estudiotarat eta Donosti Hernani arteko gainaldau ikusita, nire baitako hainitzen, zein ederkin nagon tokian. Baina ikusi duzu oso, hemen inguru honetan, oso etxebizitza dotoreak daudela. Oso bereziak, diseinu paregabeak, igerileku eta guzti asko. Ez dakit baztanek baote duen alakorik eskintzeko. Bai, baina hemengo hauek ere bai esizinguratuak eta nahiko partzelatuak eta elkarren artean banatuak, normalki baztanen olakoak ere izanen dira, baina dena irekiago jokatzen da, herriko plazaren inguruan antolatua, herriko bizitzarekin, ostatua hemen edo denda txoren batan, eta... Humore pixka batekin, baina etxe bizitza politikaz ari gara, azken finean, ez da? Zer egin, ez da? Bai. Nola eraiki edo nola egituratu herri bat. Horrelako luxuzko etxe bizitzekin, edo kaskoa, edo herrigunea bultzatuta. Hor, izugarrizko lana duzu udaletik egiteko. Ez dakit zen norabide hartuko duzuen. Bai, hor ezpaita beti udalaren esku izaten. Jenden espektatibak ere hemen jokatzen dute eta interesek ere bai, eta gauza honitz josi behar dira aldi berean, ez? Garbi dagona da, baztanen etxen 22 utxik dagoela. 24 bigarren etxe bizitza dela. Eta aldi berean jende honitzek zailtasunak dituzte etxe baten eskuratzeko. Baztango etxen 78, 1998 baino lehenagokoak dire. Horrek nahi du, etxe tipologia jakin bat nabarmentzen dela edo nagusitzen dela. Babestua, biziberritzeko zaila. Etxe txarrak eta handia dienak, eta gaurko gunean familia eredua guziz aldatu da, eredu sozioekonomikoa ere bai, eta behar da denbora batez, ez da izen bat jendetako famili zabalak zeuden, eta gaurko gunean unitateak puskaz txipiagokoak direz. Orduen, hor sekulako ariketain beharra da, sustapen formula berriak bilatzeko. Eta posible da, baina afera da, gauza hauek ez direla orai hartio agendan egon. Eta agendan egon ez baitira, ez dugu jarri gure adimen kolektiboi horren bilaketan, eta orduan ez dugu inongo fruiturik eskuratu. Baina lehengo batean, Montaner eta arkitekto hauek ez, unek badu liburu bat arkitekturai politika zoragarria dena, eta harritu nitzen, ikusita, hiriei buruz mintzo zela, zenbat sustapen formula desberdin dauden. Beharrak hortara estutu zituen, ez? Beharra gu ere, saiatuko gara eta zerraite lortuko dugu, ez? Baina hortara jartzea, sustapena, hori lehen da biziko gauza. Gero, teknikoki bideragarri egin, ez? Nola egin, ondarearen zainketa eta babesa, nola egin bateragarri, bizigarritasun baldintza batzukin. Hor ere teknikoek zerra nahi izanen dute, bai arkitektuek, bai ondarearen babes zerbitzukoek. Hortarako daukagu gurekin Borja Izagirre arkitektoa, telefonaren bestaldean. Borja, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Zuek proposamen konkretuekin lanean ari zarete, etxe bizitza politika horretan, ez da? Bai, batez ere, gatazka ezberdina daude, baina nik uste zinbestikoa dela Josebak eta Julenek esan duten guztia, batez ere Josebak esan duen aratz hori ez, azkeneko 3 hamarkada hauetan gertatu den bizimodu aldaketa, eta nola joan den jende guztia edo gehiengoa hirietara. Horrek nik uste ezinbestekoa dela jakita edo ulertzea testu inguru konkretu bat gero ulertzeko, hau da. Nik gauza partikularretan sartuko nahi zorain, baina gauza partikular horiek araudi orokor batzuk finkatzen dituzte edo arautzen dituzte. Orduan, era horretan, esan nahi duena horrekin da, nolabait, Nafarroan, eta ni Nafarroa diburuz egingo gutxi gara, eta bastan ez, baina Nafarroak badu bere bizigarritasun araudia, eta araudi horrek baditu bi eranskin, ez, orduan batez ere eraikuntza etxe bizitza berriak arautzen dituena, zuk esan dago, eta luxuzkoak izan daitezkela ez, baina bai bizigarritasun baldintza konkretu batzuei erantzun barrietenak, eta gero badaude, eta hau da gure arazo larriena, nolabait, etxe bizitza zar berritze edo reforma horiek egiterakoan, bete barrituzun bizigarritasun baldintza bereziak, ez? Hoiek nolabait talka egiten dute, nolabait ondare arkitektoniko
Baztane daukan ondare arkitektonikoarekin. Hau da, mantendu beharko direlako leio konkretu batzuk, eta orduan jendeak ni ulertzeko talke egiten dute bi departamendu, esan nahi, alde batetik ondareari babestu nahi duten departamentuek, eta gero bizikeritasun baldintza horiek bete arazten zituen beste departamendu horrek, ez? Orduan alde batetik sortzatu daiteke, nolabait zu erikuntza zahar batean, zaharra diogunean, baina ondare arkitektoniko potente batekin, entidadezko arkitektura batekin, non, planta baja gehi bi izan ditzaken, nolabait baserri antzeko batzuk, ez? Eskelertu behar da ere baztan beri testu inguru batean, 15 herrialde dira, baina Elizondo aparte, herri txikiek lande ere muazari gera, baina lur urbanoa dira, eta orduan baserri edo erikuntza zahar horiek, ondare arkitektoniko potente bat osatzen dute. Orduan, horiek eraberritzeko, bete bat dituzu, Nafarroako gobernuak, nolabait, eta normale da bezala, lehen esatik dituen bizigaratuzun baldintza konkretu batzuk, ez? Eta honekin nion pixkat, Josebak esan duen gauzarekin pixkat lotu nahian, esan eta azkenean, edo nolabait nik ikusten dudana da, sortu diren araudi hauek, nolabait oso zentralizatu direla, eta nolabait egin direla, edo sortu direla, jendearen beharra erantzuteko, baina batez ere hirian bizi den jendearentzako, eta igual ez da diagnostiko zehatz bat egin, bai Baztan edo Malderreka edo Bidasoan dauden eremu guzti hauekin. Orduan, nik uste behar hori ezinbestekoa dela, eta nolabait horri irtera bat emateko. Ez dakit, azaldu nahi zen ongi, baina, bueno. Bai, haien, esketako den ditzuk ez dakit posible den, konkretuago esatea, Borja. Nolako neurriak behar dira, benetan, etxe bizitza horiek, bizigarri egiteko, dena errespetatzeko, ez dakit oreka zailegia den. Bueno, askotan zaila izaten da, nolabait kontutan izan behar dugu, lehengo bizimodua, lehengo guztiz desberde, asko aldatu dela, ez? Hau da, nolabait... Atetatik hasita, ezta? Bai, atetatik eta beko solairutik hasita, lehen animaliak hortzen zituzten, eta orain biltegiak besterik ez dira, lehengo solairuan etxe bizitza ematen zan, eta bigarren horretan ganbara edo belarra gortetzeko lekua izaten zen, ez? Orduan, horrek bere beharrei erantzun da, leio txiki batzu zituzten, ezetasunengatik, argitasunengatik, eta orain nolabait azalera horiek edo leku horiek bizigarri bihurtzeko, etxe bizitza bihurtzeko, behar dituzte, nik izan dako araudioen arabera, argiztapen konkretu bat sartu, eta orduan, nolabait, kasu partikular desberdina badaude. Etxe guztiek ez dauzkate dimentsio berdinak, bai? Ez zabaleran, ez luzeran, baina nolabait beti izaten da zailtasun hori, bai? Eta nolabait, lehen gauzak partikularrei pixkat lotuta, adibidez, bizigarritasun araudiek eskatzen dutenean, tendedero bat jartzea, ez? Eta nolabait ikusten da batzutan tenderoiek jartzea ondare zerbitzuko departamentutik ikustu dute, kriston astakeri bat izan ditekela estetikoki. Eta horrela ere uler daiteke, hau da, nik uste ikusi bat egon behar dela tarteko soluzio bat, bai? Eta horretarako behar da diagnostiko zehatz bat, bai? Eta honekin batera igual ez dudan esan, eta pixkat gauza ulertzeko da, udal planak badaudela, eta existitzen direla, eta orduan, udal plan horien arabera badaudela etxe bizitza konsoliatu desberdinak, eta Baztanek badauzka 3. Eta orduan, horiek 3 lanpart gehiengoak izaten dira, bigarren motatakoak, bai, babes arkitektoniko bat ez dutenak behar, baina gero badaude lehenengo motakoak. Eta lehenengo motako eraikuntza hauek, Josebak oso ongirakin bezala, azalera asko daukatenez, eta azalerak izan nahi du gero hor zarberritze bat eginez gero, kriston inbertsio ekonomikoa dakarrela atzetikan, eta horrek ere, horri da zailtasun nagusi bat, ez bada nagusinetako bat, bai? Ordan alde batetik ekonomikoa, eta beste alde batetik nire tokatzen zaidana da pixkat tekniko hori, bai? Bai, eta bideo horretan edo gogoeta egiteko, konponbidea bilatzeko, martxoaren 23an izango duzue jardunaldia Baztenen, 3 izango zarete, Baztango etxe bizitzen biziberritzeari buruz arituko zarete, baina, Baztan toki konkretua da, baina Euskal Herriko toki askotan aplika daitekeen ereduari, hasiera eman diezaiokezue, edo Julenek aipatu benez, arazoa ez da Baztangoa bakarrik. Ez, eta nik gainera
berrartuko dut bizigarritasunen kontzeptua, eta eraman nuke gainera etxe bizitzatik udalerri mailarako bizigarritasun kontzeptura. Uste dut gainera udalerriak iraunkortasun paradigma berri batetik ikusi behar ditugula, edo behiratu behar ditugula, ez? Eta zer da udalerri bizigarri bat, metabolismo demografiko orekatu bat duena, kohesio soziala duena, ez adin, ez genero, ez jatorriko segregazioa izan dezakena, enplegu duin bat eskaintzen duena, ez? Eta, nik uste dut horre baudela jorratu beharreko bideak, ez? Eta bide nagusiana da, masa kritiko bat sortzea, lehen Josebak zioenaren aritik, bere bizi proiektua udalerrian bertan nahi duena masa kritiko hori sortzearena, ez? Eta hortik eratorriko dira gainerakoak, ez? Proposamen konkretoa bai dituzu etorkizunari begiratzeko, eta baikor begiratu ere, bai, ez da? Bai, nik uste dute baikor beti, eta nik uste dute Euskal Herria gaur egun transizio fase interesgarriak bizituela, ez? Izan energia transizioarena, ez? Etorkizunean beharrezko izango dela, izan elikadura burujabaitzarena, erronka hoiei baztanek heldu behar die, bai zaintzarena, osasunarena, gainera balioan jarriz paraje ederroiek, eta gaur egungo teknologiak ere albidetzen duela gaztei beraien espektatiba laboralei ere nola baiteltzen, ez? Joseba, zu ere baikor? Ilusioz baikor, nik uste joera diren, eta errealitatearen azterketa nahiko beltza den. Zaila ikusten duzu. Baina hala ere, nik uste ilusia beti iduki beharra den, eta gauzak aldatzeko borondatea beti atxiki beharra den, errealitatean azterketa zorrotza egin behar dela etengabe, eta hor eragiten saiatu. Bastani buruz mintzatu gara, baina garbide hau landa eremuaren afera dela, eta guk asmentatik garbi ginuen unek Nafarroko mendialderako balio beharko zuela, gogoetaldi unek, beraz, gonbidatzen ditugu landa eremuko herritar guziak, zeren behar bada bastan aitzaki hartuko dugu, baina landa eremuko arazoetaz mintzatuko gara. Martxoaren 23an duzue hitzordua, Baztanen, eta informazio guztia, jardunaldi buruzko informazio guztia, Eusko Ikaskuntzaren web orrian jaso dezakezue. Gaur 21, irudikatu dezagun etorkizuna. 15 egun barru bueltatuko gara Eusko Ikaskuntzak divulgazioari eskainitako tarte honetara, gogoetarako beste proposamen batekin. Gaur zuekin izan gara Julen Landa, Joseba Otondo, Borja Izagirre, Jose Alkain teknikari lanetan, eta zuekin ari den Aitziber Salinas. Ondo izan.